Gaur ekin diogu Udanbizi 2024 edizioari Bilboko Goienerreko bulegotikan. Muskizera jungea, Muskizen hitzaldi bat jaso dugu Petronorren iraganaren eta etorkizunaren inguruan. Sara Ibañezek hitz egin du. Sara Ibañez da Meatzaldea bizirikeko mediku ekintzailea, eta Aitor Urresti ere energia berriztagarrietako ingeniariak hitz egin digute pixkat Petronorren inguruan. Ondoren Museo Meatzadira jungea, eta han Eder Lugorri.eusekoak hitz egin digu Bizkaiko meatzaritzaren inguruan.